arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik eta ongi etorri emakumeak jomugan zikloaren saio honetara. San Telmo Museoak eta Deustuko Unibertsitateak elkarlanean antolatzen duen hitzaldi ziklo honetara. Hitzaldi ziklo honek emakumeek bizitza publikoaren eta pertsonalaren hainbat eremutan aurkitzen dituzten erronkei begirada zorrotza jartzea izan du eta du helburu gaurko honetan ere egungo gizartean emakumeek dituzten edo ditugun erronkei eta emakumeon irudikapenei buruzko hausnarketa sakona egiteko gonbita luzatzen digu, dizuegu. Ziklo honen bitartez, gaur hona bertaratu zareten guztiei. Orduan, ziklo honen aurreko saioetan urtarrilean zehazki, emakume politikariek sexismo ereduak islatzen dituzten eta besteak beste beren gaitasun itxura edo asmoengatik jasatzen dituzten erasoei buruz aritu ziren zehazki Kamala Harrisen kasuaren inguruan, hango hartan Cristina Ortiz Zeberio eta Pilar Rodríguezekin, otsaileko bigarren saioan politika arloan emakumezkoentzat sortzen den giro oldarkorra aztertu zen, bizitza politikoa eta pertsonala bateratzeko zailtasunak aurpegiratzen zaizkie, haien gaitasunak auzitan jartzen dira, edo zuzenean eraso sexista jartzen dituzte, eta honek azkenean eragiten du emakumeak politika ustea, gizonek baino sarriago eta azkarrago. Eta gai hauek aztertu ditu Nuria Varelak bere El síndrome Borgen liburuan, Por qué las mujeres abandonan la política, eta ari buruz aritu zen hemen, otsaileko saio hartan, Kristina Uganirekin batera. Eta gaur hirugarren honetan, emakumezkoen zahartzeari eta emakumezko zahar izateari buruz aritu nahi dugu. Eta baita ere honek neurri batean behintzat euskal narratiban izan duen irudikapenari buruz. Orduan horretarako gurekin daukagu gaur Arantxa Orta Bizkaia, ongi etorri, eta eskerrik asko baita ere hemen egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Sobera ezaguna bera, baina hala ere aurkezpen labur bat egingo dut, eta gero izango dugu tartea bai bere hitzartzerako eta solasaldirako baita ere. Arantxa Orta Bizkaia historialaria eta kazetaria da. Egin egunkarian hasi eta gerora Diario Basko, Deia eta El Mundo egunkarietan aritua, eta baita EITB-ko edabideetan. Idazlea ere bada, eleberrigintzan aritua batez ere, nabarmentzekoen artean, lehenengoetariko 1979ko Zergatik Panpox, garaiko euskal literaturan emakume idazleari eta emakumezkotasunaren gaiari berari toki berezi eta garai hartan berria eman ziona batetik eta bestetik azkena. Azken etxea, 2022an argitaratua. Esango nuke zahartzeari buruzko eleberria baino gehiago edo zahartzeari buruzko eleberriaz gain badena baita ere zahartasuna pertsonaia guztien ezaugarri bezala aurkezten duen eleberri bat, hainbat zardaderen kaleidoskopio moduko bat osatzen duena, eta Euskadi Literatura Saria jasotakoa 2023an euskarazko literatura kategorian. Orduan gaurkoan, hasieran esaten duen bezala, emakumezko zahartuen edo emakume zaharren identitatean, gorputzetan, autonomian, eta barretan jarri nahiko genuke begirada. Behin geneukan baliozko edo baliotsuen ura galdu dugunean, gaztetasuna edo edertasuna, askotan bateratu egiten baiti dugu, galdu dugun momentu horretan, zahartze o zardade horretan, emakumezkoak ugaritan gutxietxiak izaten direlako, desagertuak, ezkutatuak, bai kulturreko izpenetan eta iruditeria kolektiboan orokorrean. Beste gai askori bezala, hasiak bagara honi ere, begirada zorrotzarekin heltzen adinkeriari, hain zuzen, hainbat alorretan eragin kaltegarriak sortzen dituen adinagatiko diskriminazio honi. Eta, eztabaidatzeko arriskurik gabe, esan dezakegu emakumeoi gehiago eragiten digun kontua edo fenomenoa dela hau, adinkeriarena. Besterik ez bada, kopuruengatik. Emakumezkoak populazioaren 40% gara, orotara,
baina adinean aurrera egin ala, banaketa hau ez da pareko mantentzen. Eta, bueno, emakumezkoen proportzioa areagotzen doa, eta nabarmen urteekin batera. Bueno, Euskadi Sariaren arira eman zenuen elkarrizketa baten esaten zenuen, Arantxa, orokorrean esaten dugula, baietz, zahartu nahi dugula, alternatibari, heriotzari, izkin egiteagatik besterik ez bada. Baina aldi berean, ahalegin guztiak egiten ditugula, zahartze prozesu hori disimulatu, eskutatu edo zuzenean ukatzeko, ez? Orduan, bueno, ez gaitezen hortik, ez? Aur garenean izan ohi dugun urteak betetzeko grin hori galtzen goaz adinarekin, baina egia da baita ere garai bateko pertsona zaharren urteak bete izanaren errotasun hori ere galdu ote dugula edo, ez? Bueno, zergatik lotsatzen gaitu zahartzeak? Arratsaldeon, bi ohar hasi aurretik. Bat, sendatu nahi ez duen katarro bat daukat eta tarteka ez dula sartzen zait, hemen ditut karameloak, ura, barkatuko idazue gertatzen bazait. Bi, ni ez naiz gerontologa, ez naiz soziologa, nire meritu bakarra, zartzaroa zitzaiteko, da bi eleberri idatzi ditu dela eta bertako protagonistak 80 urteren inguruan dutela. Ta lehenengoarekin, bapatean, liburuak kaleratu eta bilakatu nintzen aditua zartzaro kontutan. Eta deitzen ziaten zartzaroa zitzaiteko, nik daramat zartzaroa hausnartzen, joan den mendearen bukaeretik edola, ez? Batez ere, gure amari begira, gure ama 2005an hiltzen. Eta berarekin egotea, zaharren kontuekin bueltaka egotea denbora guztian, zarra zan bera, zarra ziren bere lagunak, eta hasi nintzen ustekabean ikusten nola sartzen ziren haiek, ze egiten zuten gure aita zana espaldiltzen. Eta baita ere, pentsatzen, hola, sartu nahi nukenik, edo nola, horra zinitzen. Eta egin nuena da, beti egin izan dudana, egiten dakidan gauza bakarra. Eta da, alegindu irakurtzen, nik baino gehiago dakiten pertsonak. Eta zinitzen, zartzaroari buruzko liburuak bilatzen. Berehala jabetu nintzen oso gutxi zegola, zartzaroari buruz. Hori ere gertatzen da, menopausia tokatu zitzaidanean, ginekologari esan nio naizu. Jabetu naiz, mitoa besterik ez dakidala. Eta emaizkidazu liburu batzuk jakin nahi dut eta. Eta esan zuen, oso gutxi dago horren inguruan idatzita. Eta esan nion, bilatu ondo, ze bestela zuketan ikein beharko dugu. Zartzaroarekin berdin, ez hemen, ez inun. Abendu honetan, egon nintzen Mexikon, bertako liburu azokan, Guadalajarako liburu azokan, eta gura erraldoia da Durango bidereun, ez dakit. Eta esan nitun, libre nitun tartetan, esan banua, hemen ikustera bertako argitaletxeak, zer duten, liburu bat bera nuen erosi, eta negon prest maleta liburuz betetzeko. Hor, jabetu nintzen, klaro, Irumariak idatzi nuenean, pentsatu nuen, fikzioa izan zitekela zartzaroaz hausnartzeko modu bat. Nola sartu, nola ez sartu. Eta nintzen jabetu, banekin, normalean, zarrak, emakume zarrak, bereziki, fikzioan azaltzen diranean, bai zineman, bai liburutan, izaten dira ez dakizainen amona, ez dakizainen ama, gazteago diranean ere horrela izaten da, baina nik nahi nitun beraiek protagonista gisa hartu. Eta zineman aparte utziko dugu, baina antzeko zerbait gertatzen da. Nik nitun referente gisa, edo aingura gisa edo amu gisa, bi eleberri. Bat da bilek inglesak, bat da Bita Sackville Western liburu bat, ez dago oso eskuragarri, baina arkitu diteke, All Passion Spent,
itzulpena da toda pasión concluida, o toda pasión apagada, edo olako zerbait. Eta esaten du, kontatzen du, emakume zahar baten historia, baina emakume zahar hori, egona da urte askotan Indian, bere gizona zan Indietako agintaria, inglesen izenean, eta bera, muitu zan mundu horretan, aristokraziaren munduan. Eta halako batian alarguntzen da, eta entzuten du seme-alabak aldameneko gela batean, ari direla eztabaidan zer egingo dugu amarekin. Zurekin hobeto, nerekin okerro, eztabaida hortan. Eta orduan, emakumea sartzen da eta esaten du, ez zuekin, ez ezer. Nik bakarrik sartu nahi dut, trampa batekin, bakarrik neskame batekin. Baina hala intzun, juntzan etxe batera, lorategia zeukan etxe batera, eta han pasazun zeuzkan urteak batez ere iragana gogoratzen. Horrek, hori ez da, nire personaiak egiten dutena ez dudalako nik hori egitea nahi, baina bazan referente bat. Eta beste bat, agilan hurbilagoa, zan nik gazteleraz irakurri dut, Graham Greenena, Viejas con mi tía. Viejas con mi tía da, protagonista da gizon bat, banketxe batian lan egiten duna, oso gizon ordenatua, errutina jarraitzen dituna goizetik gauera urtea jun urteak etorri, lorategi bat daukare bai, baina bere bizitza da ezin ordenatuago. Talako batean, asaltzen zaio etxean, emakume zahar bat, izeba, eta esaten dio, zure izeba naiz, izango da. Eta izeba horrek jartzen du gizon honen bizitzan kasgora. Ez dizuet gehiago kontatuko. Bidaiatzen hasten da, errutina estuan bizitzen gizonaren bizitzan kasgora jartzen du. Orduan, nik Hiru Mariak idatzi nuenean, gehiago nahi nuen hausnartu nola sartu, nola ez sartu, eta banekin gauza bat. Zaharrak izango ez zirala protagonistak, eta banekin ez zirala biziko iraganari bueltak ematen. Ze zaharra hori dagokigu nunbait. Zahartzaroa irudikatzen dugunean zahar bat, irudikatzen dugu olako siloi batian albada belarriak dituen horietako batean, albada sutondoan, eta bueltak ematen iraganari, txapan hori sartu, eske, belarri bila, ni gaztetan hau, ni gaztetan ura, orduan, nik gorroto daukat hori, eta banekin, nire protagonistak etziala horrela biziko, naiz eta haietako batek bizimodu nahiko berezia izan. Pasazian urte batzuk, 10 urteak gian, eta bigarrenari ekin nionean, esan nun, lehenengo eleberriko emakumeak ziran, ez guztiz normalak, baina tira, normalantzekoak. Eta gertatzen da Zahartzaroarekin, zuk norbaitei galdetzen diozu, zeiz irakurtzen, eta eleberri bat, eta zertaz doa, ez dizu esango gazteei buruz. Esango dizu gazteak eta langabezia, gazteak eta droga, gazteak eta maitasuna. Izen ondo bat jarri behar dio, zertaz doa eleberria, zaharrei buruz, hor bukatzen da kontua, zatik suposatzen da adinarekin zahar guztia berdina gerala, eta hori gezurra da, eta gezurra da gure inguruan guztiok eukiko dugu zaharren bat, ohiko bizimodua eraman ez duena. Beste bide batzuk jorratu dituena. Ez dela eskondu, semalabak izan, amondu eta txapa sartu. Bilbide hori, niri oso ondo iruditzen zaitekin nahi duenari, zaila ingo zaio, zatik gizarteak erabat aldatu da, eta belarriak oso garezia daude, eta lehen familia hunditan bizikinan, eta etxe batean 3 belaunaldi egotia oso gauza arrunta zan, hola izan zan ere lehenengo haurtzaroa, eta askorena, baina hori ez da apenas gertatzen. Baina nik nahi nun emakume protagonista bat ezoiko bizitza eramantzuna.
Baina, fikzioa da, eta irakurleak sinisten badu, irabazi dezu. Ez badu sinisten, galdu dezu. Baina nik nahi nuen arrunta etzen emakume bat, aldrebez, guztiz beste muturrekoa. Ez nuen amona maitagarri entrañable bat nahi. Ez daukate zer amona entrañableen kontra, gure amazana hiltzen 96 urtekin, da zan entrañableetan entrañableena. Baina nik ez nuen hori nahi, nik beste zerbait egin nahi nun. Orduan, horiek bi eleberriak. Gero, esan dizuet lehen, laster bukatuko dute, gero zuen galdera behar ditu zenik, irakasteko ezer gutxi daukat eta ikasteko asko, eta hemendikan juten naiz zertxo bat ikasi gabe, gaizki sentituko naiz. Nik hemendikan zerbait jaso nahi dut. Baina, eskatzen didate zartzaroaz hitz egitea, eta eman ditut hitzaldi batzuk zartzaroaz hitz egiten. Eta beti bukaeran ari naiz zerrenda bat egiten, zerbait egingo de zerrenda horiekin. Jartzen dugu arbel bat, baina normalean ez da arbela, izaten da papera handi bat, eta idazten dugu sartzeak ditun onurak eta kalteak, zer daukan baikorra eta zer daukan eskorra. Eta nire harridurarako, behintzat zerrenda horietan, beti dira gehiago onurak, kalteak baino. Asko zer errexago, ateratzen da alde ona. Gero aldiz, gizarte honek gorroto du zartzaroa. Gizarte honek bialtze izun mezua, behin adin batez gero, eta nik aspaldi gainditu nuen adin hori, mezua da, zuk egin behar duzuna da, deskansatu. Etengabe deskansatu, egunean 24 ordu. Disfrutatu. Hori bai, erabakiak hartzen diren lekutik aparte. Zu, baster batera, disfrutatzera. Ez da gugandik, espero, eraginik gizartearengan, ez da gugandik ezer, ekarpenik, ez ezer. Ze, klaro, urte askotan, mendetan, jakinduria zetorren goitik bera, eta zarrak irakasten zieten gazteei, hola izan zen. Orain, hori aldatu da aspaldi, jakinduria ez dago bakarri zarrengan, alderantziz, eta aldaketa nagusia nik antzeman dudana, hemen txeberten islatzen dana, da, zar tradizionalak irakatzi egin bertzun, etengabe. Iraganakin bueltan, irakatzi. Eta orain, zarrok ikasi nahi dugu. Eta hori da, aldaketari nagusiena behar bada. Haien alde, haiek etzian sartzeaz lotzatzen. Zenbat urte dituzu galdetzen zioten gure amari, eta esaten zuen, 80, 85, en fin, falta zitzaion, ez dakit nola esan, kopa bat azaltzea, heldu naiz, ez? Bera arroz egon, heldu izan ez. Guk aldiz, hori galdu dugu, baina hori irabazi dugu, ikasi nahi dugula. Eta hori bentaja ondila da. Ze gazteekiko daukagun bentaja da, euki degula ikasteko denbora gehiago. Baina, ze demontre egin dugun denbora horrekin, hori beste kontu bat da. Baina, ikasi nahi dugula begibistako zerbait da. Lehen, etzan posible, horrelakoak, entzutea, ez entzule eta ezer. Eta azkena, itzaldi batian, Donostiko zaharren hitza edo olako zerbait, helduen hitza edo deitzen dan horretan, izketan egin ala esan nuen. Niretzat misterio bat da, nun daude gizonak, zuek hemen zaudeten bitartean, zatikan gizonak ziren, gutxiengo bat, hemen bezala, eta atzetik hauzu batek esan zian, kanposantuan. Orduan, ez dakitzin misterio argitu zen ala ez, baina ikasi nahi dugunak batez ere emakumeak dira. Eta berdin da itzaldi bat, berdin da antzeslan bat, berdin da beti izango dira, irakurle taldeak, beti izango dira. Buentzat emakumeak ikasi nahi dugu,
Zartzaroan ere, gizonak, nik esan nion, basordiak hartzen, ezakit, ibiltzen, ibili behar dago, futza harina mantentzeko, eta kanposantu esan zuen horrek. Bueno, hemendik aurrera, favorez, galdetu zerbait. Ze bestela, izango naiz, zahar horiek bezala, txapas hartzen, hemen katigu zaudetela aprobetxatuz, eta ez nuke hori egin nahi. Galdetu zerbait eta alba dut, erantzungo dut. Bueno, nik pixkat errazte aldera, edo nork galderaren bat bali madu, pentsatzen den mikro bat ibiliko dela hortik galdera botatzeko, eta asko zobezuek botatzen baditu zuen, nik baino. Baino, iraganari bueltak emate honi buruz eta horrekin bukatu dezunez, ez? Kasi zure burua moztuz. Oso interesgarria izanean. Esaten zenun baita ere, ez dituzula pertsonaia jarri nahi gazte denbora kontatzen eta bueno, autu kontziente batela hori. Egungo garaitan esango nuke dozein kasutan, nolabait ere bazter utzi dezun ezaugarri hori, ez? Hartaz, zaharren kontakizunetarako joera edo zaletasun hori gazteengan galtzen ari dela eta gaitasuna, galtzen ari dela eta problematiko bihurtzen ari dela gazteengan kontakizunerako gaitasun falta hori, ez? Askotan, eta hainbat idatzi eta badira horren inguruan, ez? Gazteek euren burua kontatzeko gaitasun falta hori galtzen ari direla, isolamenduaren eraginez, gehiagizko individualtasunaren eraginez, eta elkarren artean harremantzeko joeren eraginez eta, ez? Orduan, ez dakit ozaten genuken neurri batean, eta gian beste toki batean, eta beste pertsona batek, ez duzuzuk izan behar. Baina aldarri bat ere bereskuratu behar kontakizunerako gaitasunari. Ez dakit, ez dut sekula horretan pentsatu, baina gaitasunari edo ohiturari, ze demontre da gaitasuna, badator. Persona batzuk jaiotzen dira gaitasun batzukin, baina gaitasun horiek garatu egin behar dira, landu egin behar dira, bestela gelditzen da, galtzen dira bidean, eta aukera bat hori. Orduan agian, kontatzeko ohitura falta izan diteke, gaitasun falta baino gehiago. Beste hitzeiteko modu batzuk dituzte, alare, nik uste dute, persona izateko, persona batek behar ditu historiak, entzun eta kontatu. Ze bidetan, edo nola, edo ze tresnaren bitartez kontatzen ditun, horrek iruditzen zait garrantzi gutxiago daukala. Kontua da historiak behar ditugula bizitzeko, bai entzun eta bai kontatu. Agian, ahoz kontatzea da galtzen aidan ohitura hori. Ez dakit baino, emango dizki bueltak. Ni hausen hartzen oso mantxo juten naiz, Ailatzen naiz, baina kosta egiten zait. Pentsatuko dut. Animatzen da baten bat? Goizegi da? Jun pentsatzen, Ez gara altxalde guztia hola egongo. Beste bat, gaztetasunaren gehiagizko balio esteari buruz, edo gaztetasuna balio absolutu bezala, edo onura berezkoa balu bezala ulertze horri buruz, ez? Astenetako berriako elkarrizketan esaten zenun, esplikatu digutela gure kapitala edo gure botere nagusia hori dela, gaztetasuna bera dela eta edertasuna, eta emakumeen kasuan, amaizatea ere bai, ez? Eta hau galtzen denean, badagola hor huts bat, ez? Falta bat. Baina, klaro, ulertzen badugu bizitza edo erabiltzen badugu bizitza ulertzeko edo bizitza interpretatu edo azaltzeko edo kontatzeko bidearen metafora, gaztetasunari edo bidea hasi berri izateari berari horren besteko garrantzi ematea zalda desastrerako rezeta perfektu bat. Hor gauzak aldatu dira gu bizi ginen artean. Hemen nire adineko jendeak gogoratuko du, gu gazteak ginean bizitzaren gailurra helduaroan zegoela. Eta gazteak ginean ikasten ari ginenak, meritoak egin behar genitun persona oso eta sendo bat izateko
ikasi behar genuen, aprendizak ginean, baina data esanguratzu bat jartzekotan, 1978aren horri inguruan, paradigma aldatu zen goiti bera. Eta hor, nere belaunaldiak ez nik, nere belaunaldiak, erabakizun, bizitzaren gailurra, bidea esan dezuzuk, bizitzaren gailurra gaztaroan dagola. Eta hortik, dana da aldapa bera, amilde giruntz. Zenbat eta berago, orduan eta mingarriago. Eta hor bizigera. Hor bizigera, danak konbentzituak. Gazteak ez bagera, gazte itxura nahi dugu, antzestu nahi dugu, gure nortasunagileak, nortasun txartelak dioena gezurtatu nahi dugu. Ze, onartu dugu, momentu hartatik ona eta hor bizigera, gazte berdin on. Eder ere bai segurazko. Zar berdin txar. Itxusi ere bai segurazko. Eta hor gelditu gara. Eta orain, paradigma hori, etorri zaigu muturrera bumeran bat bezala. Hala. Oain, nola aldatzen dugu paradigma hori. Nola frogatzen dugu zartzaroa ez dela lotzatzeko zerbait, zar ederraskuak badaudela, ez dela dana txarra zartzaroan, baina hortan nahi geha. Hori da guztion artean asmatu behar duguna, ze hori ez du, ez nik, ez ni baino jantziago den beste inork asmatuko. Belaunaldi oso baten lana da hori. Eta belaunaldi horrek ikusi du aldaketa. Gu gazia ginean, eman nahi genuen helduagoen itxura. Jantzi eta guzti egiten ginean, helduagoa ginela antzesteko, ja, seriotan hartzen gintuzten. Hori, bizi izan dugu. Eta orain, aurkitzen gera, beste hori asmatu beharrean. Gazte, en fin, niri esaten didate batzutan, loreak botatzekotan, esaten, bai, zu, zarra esatezu, baina zure burmuina gaztea da, ez barkatu. Nire burmuina da, nire belaunak edo nire aldakak bezain zarra. Euki ditzazket ideak hobeak edo okerragoak, idatzi dezaket grazi pixkatekin edo grazirik gabe, baina nik paradigma ukatzen dut, ez da gila, gazte berdin on, eta ez da berdila zar berdin txar. Baina horrek gaude. Bai, bururatzen zitzaidan, klaro, gaztasunari ozen horritan, gaur egun gure denbora hau, ez? Bizi dugun guztion denbora hau, gazten denbora, gure denbora hau. Denbora honen zenbat ezaugarri, gehienetan txarrenetakoak ez dute datu zen gaztetasunarekin lotu hoi diren ezaugarri horiekin askotan, ez? Itxurari garrantzi gehiago ematea, itxurakeriari garrantzia gehiago ematea, abiadura azkartasuna hori igual aldapa beraren ondori izan daiteke, sin frenos, inpultsibotasuna lehenestea eta bar, baina aldi berean, aginte esparru batzuetan eta petxatzen nabil estatutuetako gobernuan adibidez, inoiz baino gizon zarragoak ditugu agintean. Azkeneko bi presidenteak 78 urterekin hartu dute agintea. Orduan, kontrasan horretan... Hemen ez litzake posible hori, ez dut uste. Amerikanuak oso bereziak dira. Baina hemen, politikaren esparruan, norbaitek bere alderdi politikoa berritzen ari dela adierazi nahi badu, esango dizu, gazteago bat jarri dugu buruan, beti ematen dik gogoa galdetzeko, eta zer? Esaidazu, idea berritzaileak dituen norbait jarri dezula. Ze gazte izateak ez dizu ezer bermatzen. Baina obsesio hori daukagu. Baina hemen, 80 urteko agintari bat ez bada erregea, eta horiek beste sistema bat dute, hemen ez genuke onartuko.
ikusi besterik ez dago, Estatu Batuetako ereduan. Zuk ikusten duzunik lanbide daukat eta orduan interesatuan nago horretan. Zenbat edadetu azaltzen den Estatu Batuetan telebistan eta zenbat hemen. Gurean, gurean, naiz inguruko kate guztietan, dena dira gazteak. Frantzian ez da hori gertatzen. Zu jartzezu telebista frantzes bat eta ikusten duzu, 60 urteko edo gehiago persona bat, zergatik ez, lana ondo egiten badu. Guk ez, guk danak behar dute izan gaztiak. Eta hortan, sartu gara trampa izugarri batean, nik beti esaten dute. Esperimentu bat proposatzen dut, beti egin dezazuen. Hurrengo txandan, aldamenean, persona bat daukazutenean, ez du inporta ze adina. Eta zuek ez dakizute ze adina daukan. Eta jakitarakoan, esan behar dezute. Ui, uste nun, 10 urte gazteago zinela. Bildurrik gabe, 20 urte gazteago, 30 urte gabe, bildurrik gabe. Eta egiaztatuko dezute bat sinisten dula. 2, pentsatzen duela, hombre, tira, hainbeste neke zerbaiterako balio du. Eta 3, hau, ez dezute zaila ingo zaizue frogatzea, baina hala da. Hori izango da, etxera, eltzerakoan kontatuko duen lehenengo gauza. Edo lagunekin biltzen danean kontatuko duen lehenengo gauza. Gaur esan didate, niri hurbileko persona batek kontatu zian ez hainbeste denbora. Persona horrek ditu nire deina. Semearekin zegoen, semeak 50 urte. Eta zeuden taberna batian. Zerbait hartzen. Mutila, zan tabernako langilearen ezaguna. Eta esan zion, hau nere ama. Eta esaten du tabernariak, ui, uste nun zure Andregaia zala. Eta niri pertsona horrek deitzen dit eta kontatzen dit. Apa gaur esan didate, eta esan dit. Eta zuk sinistu. Baina hor gaude. Irudiari ez, eta itxurari ematen diogun garrantzi hori ez. Eleberrian ere azaltzen da hori ez, mozorroa. Mozorroaren babesa, baina aldi berean mozorroak entzeko beharra edo mozorroak entzeko grin hori momentu batzutan ez. Hola, espero gabean azaltzen dana. Tentsio horretan bizi gara horroko horrean edo gehiago zartzen garen neurrian, alde batetik eta bestetik gehiago eragiten digu tentsio horrek edo mozorro behar horrek emakume hori? Bai, iruditzen zait, gizonak ere trampa hortan erortzen ari direla, uste dut, Turkiarako hainbeste bidai horren froga dela. Barra jote omen dira Turkiara zerbait agatik izango da. Orduan, gizonak ere bai, baina emakume hori bai. Emakume hori erakutsi dugute gure kapital nagusia, gure gorputza eta gure edertasuna dela. Eta nola zar berdin itxusi onartu dugun, hor gaude. Nik itxurari oandikan harritzen nago, fikziotan edo lan egiten dugunok daukagu koartada bat kuskuseroak izateko. Entzuteko besteak zesateuten, guk daukagu koartada. Autobusean zaudenean, entzuteko batek zer dion, besteak zer dion. Ze gure koartada da, gero hori erabiliko degula ikerketa naizela. Auskalo noiz, baina horrei erabilpen bat emango diogula. Beste batzuk afizio utze egiten dute guk, interesak egiten dugu. Baina ni harritzen naiz, zen olako garrantzia ematen zaion oraindekan itxurari. Horregatik propio jarri nuen kontu hori azken etxean. Ze obsesio daukagun horrekin.
Eta, klaro, hor, bizitzan, nire iruditzen zaite, aldaketak dira mingarriak. Aur izatetik nerabe izatera, mingarria da, kaso batzutan bestetan baino gehiago. Behin, 18 urtetik aurrera, edo hor muga hortan ere mingarria da beste erantzunkizu batzuk. Gazte izatetik heldu izatera, hori nunbait mina ez oinazea, izugarria da. Persona heldu baina ez da inor heldu, dana dira gazteak. Baina, gero dago azken aldaketa bat, zarra. Eta hortik, jazta, listo, min guztia jondira, zarra zera, gero zarragoa, baina horetzaizu beste aldaketarik gelditzen. Orduan, atxagak esan zuen, behin, zartzaroa zala, ibai bat zeharkatzea bezala. Eta bera, ibaiaren beste ertzean zegoela. Juan Jose Milasek esan zuen ere, bera nera dinekoa da. Oraindikan sentitzen da arrotz zartzaroan. Daki zarra dela, baina esparru horretan ez du bere burua islatua. Ikusten hor, bakoitzak dituen trebetasunak, baina itxurarena izugarria da. Egizu esperamentu bat. Ikusten mena zute kalean garako batean, gelditu eta esan, ea funtzionatzen du nahala ez. Inorrez animatzen, Beira. Zendo pare bat. Eskerrik asko. Aspaldin pentsatutako galdera zen, baina, nolabait erantzun dezu tartekatutaz. Inoiz pentsatu edo aditu zara, naiz eta itxuraz gaztea izan burua zeharo zahartua daukela, edo alderantziz, naiz eta itxuraz zaharren itxura eduki, gaztea dirudi, adibidez, ez balin badiozu ikusten, telefonoz ahitzen zaudela, edo irrati batean zer esaten duen ikusita, gero ezin izango zenuke esan, 80 urteko gizon edo emakumea dela. Hortaz, pentsatu du? Bai, zahartzeak gorputza aldatzen du, orduan, burmuina da gorputzaren zati bat. Eta nik hurbilean dut persona bat, nire adinekoa, agilan ni baino itxura gazteago daukana, txindokira aixa igoko litzakena goiz batean, eta gero buruak ez dio erantzuten. Hori ere gerta daiteke. Baina zartzaroari buruz daukagun idea oso tradizionala baldin bada, baitzaigu buruan sartzen, 80 urteko persona batek gauza argileak esatea, ez dizu bermatzen, hori esatea. Zartza jakinduria ematen dizu, galdetu Trumpi zen motako jakinduria eman dion adinak, ez da. Baina, gogoratu, bazan, izenak, ikusten hori da ajetako bat. Hessel, frantzes bat, ila 80 urte zitula idatzizun liburu bat, Indignez-vous, Indignaos, eta liburu horrek sortu zituen 80 urteko gizon batek idatzia, sortu zituen mugimenduak hemen edo Nova Yorken edo Madrilen edo Singapuren. Bazunare gaztasunaren amorru, ez? Hori, liburu horretan. Zatikan, klaro, kontatu digote, Errebeldiaren zea hori. gaztetan, gaina esaldiak eta guzti daude borobilak hori esateko, gaztetan rebelde izan eta zartzaroan konserbatzaile. Eta ez da sekula beran du rebelde izateko, eta zahar eta rebelde da kombinazio bat izugarri interesgarria. Eta nik zartzakoan hori izan nahi dut, zahar rebelde bat izan nahi dut, eta ez naiz bakarra izango. Gure buruari aitortu behar diogu gaitasun hori. Giza eskubideak ez dira desagertzen adinarekin.
desagertzen dira dimititzen dezunean. Esatezunean, nik eskubidea daukat, baina ez dut erabiliko, ez. Baina ez badezu dimititzen, jarraitzen dezu izaten gazte batek dituen eskubide guztiak. Erabili ala ez, zure kontua da, ez dakit erantzun dizudan. Bai. Bazegonan beste galdera bat. Bai, kaixo, nire galdera da adimen artifizialai buruz. Ea erabili dozun, eta adibidez hor dagoen galdera hori bota jatzun adimen artifizialai, edo ez? Edo ze informazio topo dozun hor? Ez dut erabili semeak lengunian jolasean, etxean etorri bisita itera, eta hasi zan esaten. Ze galdetuko zenioke eta jolasean nahitu ginen. Baina nire trebetasun teknologikoak ez dira oso zabalak eta adimen naturalarekin nahiko daukatik. Nahiko arazo bat daukat. Artifizialara jogabe, baina ez dut arro esaten, gustatuko litzaideke, zautze ditut nire adineko jendeak, ni baina 1000 aldiz trebeagoak diranak teknologia horiekin. Ez denik, eta genera, uste dut ez etela jakin nahi zer esaten duen. Lengunean lagun batek kontatu zian, lan bata izala prestatzen, eta galdetu ziola, adimen artifizialei txat GPT-eri, ia zer kontatzen zion 1982an Franco ondorengo lehenengo jaurlaritza osatu zanean, legebiltzarra eta ez daki zer, eta etxekin. Claro, zu galdetzen badiozu Michiganen parlamentuan esango izu, bertako gure berri etzeukan gaxuak zitzaion interesatzen, baina guzti hori zeharkadakin nik ez zuzenean. Esaten zenun oso gutxi dagola idatzia zartzaroari buruz, eta chat GPT autonomoki idazten hasten esan bitartean, hala segiko du, ez? Eta ikerketa ere oso gutxi egiten da, seguruena zartzeari buruz, emakumezkoen osasunari buruz, gizonezkoen osasunari buruz gutxiago egiten den bezala, ez? Eta aipatzen zuen hor menopausiaren kasua, ez? Eta, hasieran esaten nuen baita ere, populazioaren erdia gara orotara, baina menopausiaren adinetik aurrera jazten da banatzen, bereizten, ez? Banaketa hori, eta datu batzuk emateagatik, eta mai gainean utzi ditzagun, Eustateko datuak dira, 2024ko urriko populazio datuen araberakoak, 35 urte arte edo mantentzen dira parekide, baina hortik aurrera hasten dira bereizten emakumeen aldera, 35 urte baina gehiago duen EAeko populazioa, iaz. 35 urte baino gehiago 52,7 emakumezkoak dira, 50 baino zarragoak 53,7 horiek denak menopausia adinean, baina aurrera jarraitzen dugun neurrian, 65 baina gehiagokoak 56,7, 75 baino gehiagokoak 59,7, 85 baina gehiagokoak 66,2, 80 baino gehiagokoak 70,6, 70,6 emakumeak, 85 urte baina gehiagokoak, 100 urte baina gehiagokoak 85,7 emakumezkoak, orduan, agian bai daude kanposaltuan. Gizonezkoak. Baina, irakurri dudan ez, alde hori, gizon da emakumeen arteko alde hori, gutxitzen ari da. Agian emakumeak lehen gizonezkoak egiten zituzten gauzak egiten ditugun neurrian izan diteke. Baina gure kasuan begibista da emakume adinean aurrera zoazenean. Baina hori atentzia ematen du, zifra horiek bai gainean eukita, menopausia bezalako gertaera baten inguruko ikerketak hain urriak izatea, edo emakumezkoen bihotzekoen inguruko ikerketak hain gutxi izatea, edo askoz ere gutxiago izatea, ez? Eta zahartzaroaren inguruan ere, seguruena, emakumezkoen zahartzaroaren berezitasunak askoz ere gutxiago ikertuta egotea, ez?
Eta orduan, zartzaroa bera ere, gaixotasun bezala ulertzen badugu, edo ulertzekotan edo zertan ezberdin gaixotzen garen neurrian, eta ezberdintasun horiek gutxi ikertzen diren neurrian, edo gutxi aztertzen diren neurrian, ezberdin zartzen gara baita ere, emakume izan da. Eta badago hor, zaharretako gehiengo zabal bat esan dezakegu emakumezkoa izan da, gabezi oso nabarmen bat, ez? Ikerketan, edo idazketan, edo irudikapenean, edo dena delakoan esparru guztietan azkenean. Gezurra dirudi, baina feminismoak berak ez dauka hausnarketa bat zartzaroari buruz. Azken jardunaldi feministak Durango neintzian aiek, bain dela, ez dakit, 5 urte edo 4 urte, zenbat urte izan zen, ni bertan egon itzan, eta eztabaidatu zen amatasun era guztiei buruz. Naturalak, artifizialak, erdiak, eta emakume guztiak ez dira ama, baina ama izan ala ez, menopausia tokatuko zaie eta zartzaroa tokatuko zaie, eta hori aipatu ere etzan egin. Eta ez da bakarrik Euskal Herriko feministen gabezi bat, da oroar feminismo nik ezautzen dudan neurrian bentsat, hausnartu ez den zerbait. Aizue, hemen asko gaude, orduan bakoitzak pixka bat egin ezkeo, lortu dezakegu zertxo bat, baina niri iruditzen zaite, emakumeok gaur, ez ditugu gauza batzuk egiten, ez debekatzen dizkigutelako. Ausartzen ez geralako baizik. Eta ez dizu, emakume gutxiko onartuko dizu, gaur, emakumeak gutxiago gera gizona baino, gizonak askarragoa dira, edo adimentzuagoak dira, hori ez dizu ia inork onartuko. Baina esango dizu, ez. Emakumea berdin, ni ez. Ni naiz, gai ez naizena. Ez gai busartzen. Eta lehen esan dizuet, zartzaroaren alde honak aipatzeko orduan, hau da, beti aipatzen dan zerbait. Orain, ausartzen naiz, gaztetan ausartzen ez ditzen gauza batzutara. Esaten dute, beti, beste gauza batzuk lekuz aldatzen dira. Hori ez da falta. Edo lotza galdu dut gauza askotarako, esaten dizute. Orduan, jolin, zartzaroak hori besterik emango ez balu ere badazeo zer, zatik, klaro, pasa dugu bizitza hain, ez? Nik baditut, beste batzuk oraindik baina. Zuenako beto. Abusardi kontua da gauza askotan. Nik beste remedorik ez dagoetan ez baina mentxe, baina. Bueno, pues beste bat, a ber, ausardiari buruz, ez? Eta emakumek aurrera pauso hori emateari buruz. Itzuliz pixkat erabakiguneen auzi horretara, ez? Eleberriko aipu bat. Urtetan aurrera egin ahala, arrotze egiten zaigu mundura, mundua, eta ikusle huts bilakatzen gara. Bizitzaren korronteak bazterrean utzitako hondakin bihurtzen gara. Lehorrean hondartutako zerak. Izango litzateke zahartze tradizional horren irudikapen bat edo, ez? Eta zu kontrako aldarrikatzen duzu, ez? Erabakigunetan egoteko aurrera pauso emate hori edo egon behar dela baita ere, eta egoteko ausardi hori izateko beharra, erabakigune orokorretan, baina baitaren norberaren gaineko erabakiguneetan, horietan barne edo horietan bereziki egoteko nahi hori, ez? Eta kontrara, nahizetan noski guztion bizitzaren ibilbidea ezberdina izan, eta bakoitzak izango duen berea, ez? Behintzat, bide luzeagoa egin dutenen eskarmentua gutxi esten dela aurkitzen dugu, edo zer, ez hori aipatu izan dugu, ez? Bereziki nabarmena egiten da hori agian lan munduan, ez? Eta bizitza luzatzen doan neurrian,
bueno, orain arte, 65 urterekin erretiroa hartzen duten pertsonak, batzutan oso gazte gertatzen dira, edo agian ni sartzen ari naizenen seinale, neri geroz eta gazteagoak iruditzen zaizkit jubilatu berriak. Eta bada modu bat erabakigunetatik edo bizitza aktibotik ateratzeko eta kapital hori galtzeko baitare. Galtzen ari gera gaitasun hori, eta hori, esan ezean didate, lantokian, baitugu jubilazio ugari bueltan, eta entzun nuen, izugarrizko aukera da guretzat jubilazio pila hori, eta nik pentsatzen nuen, jubilatzera doazen pertsona guztien ibilbidez, esaten nuen, nik galera besterik ez dut ikusten, noski bilatuko dugula modua, baina galera hori ez ikusteak egintzen zaidan oso harrigarri. Hori ere aldatzen ari da, eta ez da nik esaten dudalako. Nik ikusten ditudan bakoitzean jubilatuak manifestatzen pentsioen inguruan, noski zaharrak ikusten ditut iruditan. Baina zaharroien artean daude lehenengo ikastola klandestinoak antolatu zituztenak, Frankoren kontra alderdi politikoak eta sindikatoa sortu zituztenak, eta bar, eta bar, eta bar. Belaunaldi horrek, orain sartzen ari geranok edo, inguru hontan gaudenok, daukagu iraganean esperientzia desberdin bat. Ikasi dugu, zer egin behar den gure eskubideak errespeta daitezen. Ikasi dugu, zer egin behar den, zure interesak defenditzeko, eta behin, Irumariak aterata berehala, tokatu zitzaidan kursalean guatzen naiz. Mainguru bat, eta ez dakizartan, autoridadeak zeuden, diputazioko burua, eta ez dakizar. Eta momentu batean esan nuen, etxeate jabetzen, zer datorkizuen zaharretxetara, ze belaunaldi hau, ez da izango aurrekoak bezala, jabetzen dira, nire harridurarako, hasi dira pentsatzen, datorkigun jende honentzat, oraingo zaharretxeen estrukturak ez du funtzionatzen, zatik hauek ez dute amen esango aurrekoak esaten zuten bezala, eta eredua aldatzen hasi dira, eta gehiago aldatuko da. Ez da lan egin edo jubilatu. Gauza asko daude bizitzan egiteko komunitate baten barruan. Eta, nik ez daukate zer, esan den lehen, aizu, nahi dunak etzan da bizi, astean behin pelukerira junda, eta urtean behin benidormea, irutzen zei primeran, baina indar bat gera, eta lehenengo aldiz, gizadiaren historian, ez da gertatu sekula santan hori, belaunaldi oso batek zeharkatu du 80 urteren muga. Eta abiatu dira maparik gabe mundu ez ezagun batean. Eta horiek ikasitakoa osatuko du pixkanaka gure mapa, puzzle batean bezala, zati bat jarri, beste zati bat jarri. Hori ez du persona batek egingo, hori guztiok egin behar dugu. Egia da, nik beti esaten dute, asko ze ez da nekagarria etxean gelditu telebista ikusten. Baina asko ze divertigarriagoa da beste saltza batzutan sartu eta mapa hori osatzen. Nola ingo dugu mapa hau guztion artean? Ze guztion artean egin behar da? Ez du balio, gehienak emakumeak izango gara, zergekiturak kanposantoan daudenez, handik ez dakindik ez egin dezaketen. Baina Badago pixka bat agian lotua gizarte antolatua daukagun moduarekin, ez? Azkenean dana lanaren inguruan artikulatzen da. Eta orduan badirudi aktibo mantentzeak izan behar duela lanean jarraitzea.
baina, bueno, badago erretirorako ere momentu bat, eta badago ere lan orduetan mantentzeko momentu bat, eta lan orduen presa horretatik ateratzeko beste momentu bat, ez? Eta lanbide guztiak ez dira berdinak. Hori da. Eta nekea ere, pentsatzen dut, baina hor, seguruena, esatzen denuen, ez? Gizarteak esaten dizu, deskantzatu behar duzula, 24 orduz, 7 egun astean, eta hori gauza bat da, horri kontra egitea, eta beste gauza bat da, lanarekin jarraitzea, ez? Orduan, zartzaro nahian, edo erretiroaren ondoren zabaldu liteke hor, eta zabaltzen da, de hecho, ikusten dugulako, ez? Aipatzen zenituen pentsioen aldeko mugimenduan eta bar, ekintza eta aktivismo komunitariorako urrezko aro bat. Eta hori ikusten da gizarte mugimenduetan baita ere. Bai. Aldaketak batzutan gertatzen dira ila bapatean, lehen esan dizuet paradigma aldatu zela ila bapatean. Gaztaroa gurtzeko zera hori aldatu zen bapatean. Beste gauzak agilean mantxoago dijoaz, baina nik maparen zati batzuk ikusten ditut. Beste norbaitek jarriak, Baina, maparik gabe abiatu dira, hori bai, iparro ratza behintzat, ez, autonomia, noruntz jo. Baina, nik ez dut agilean esautuko, baina hemendikan 20 urtetara mapa desente osatua izango dugu. Mapa zarretan, Erdi Aroko mapetan eta lurralde ezezagunetan jartzen zen unk sunt dragones. Aki, hai dragones. Hemen erenzugea daude. Txikiten zertzegon, erenzugeak. Hola, abiatu dira gure aurreko zarrak. Erentzugeak zeuden esparru batean, mapari gabe. Orduan, gutako bakoitzak puzleak 5.000 zatitxo izan da ere, bakoitzak zati bat jartzen badu. Osatuko dugu puzlea. Beste galderatxo bat. Sartzaruakin bebai lotzen dan hitza da, oina asko ez, bakardadia. Orduan, zelain horri aurrera edo, ez, azkenean nik uste dut hori danok daukon bilur bada, ni bentsa bai, ez, hori, zeritzi daukasun. Gaurko gizarteak horretara bultzatzen du, ez zarra bakarrik, baina gaztoetan ere asko aipatzen da bakardadea. Baina hori ez dago bakarrik beste esku, hori norberaren esku dago. Juntzaitia jendea dago lekuta, hartu parte, ez dakit, irakurle talde batean, edo ez bazaizu irakurtzea gustatzen, juntzaitia makrame egitera. Gure herrian badaude ikastaroak oraindikan makrame egiteko, edo josteko, edo lorategia zaintzeko, norberaren esku ere badago. Baina hor gertatzen da, zaharren kasuan, ez da bakardadea bakarrik. Bakardadea baino gehiago da abandonatua sentitzea. Ze, aliatu zera adin hortara, pentsatuz, batzuk bete behar hori dutela. Zu zaintzeko bete beharra dute. Eta ez bazaitu ez zaintzen, abandonatua sentitzen zera. Ez da bakarrik egotea soilik. Da, jende asko heldu dela, konbentzituta, gero zainduko zutela. Eta baina zute zaintzen. Jendea beste leku batzuta doa lanera, familiak ez dira sortzi zamele betako. Euskal tradizio zarrean, esaten zen, zu etxerako, ez etxea zuretzat. Zu, etxerako. Topetiz egun, etxerako, haizu baton bat. Baina, etxerakorik ez badago, familia, ze esango dugu, familia, garrantzia handiko kontu bat da, baina hortik aparte, sareak osatu behar dira.
familiakoak ez direnekin sareak osatu behar dira. Nik hori amari ikasi nion, liburutan irakurri baino lehen. Gure ama alargundu zen, eta amak lan egiten zuen, Donostiko denda batean, lehenengo saltzaile eta gero kajera zen. Eta jubilatu zenean, sare bat sortu zuen. Eta lagunak zituen. Eta hiltzanean, bera zarrena lagunen artean. Etorri zian lau edo bost zaharran, eta batek esan zuen, osaz de jausolas. Eta, sare bat, ez alabak edo semeak bakarrik, guk sortu behar dugu sare hori. Ez da bakarrik gizartearen ardura, da gutako bakoitzaren ardura. Erortzen bazera, sare bat baldin badaukazu, ez da zoain beste minik hartuko, baina sare hori egin behar da. Ez dator, ez dizu inorko paritzen, Jose egin behar da. Bakardadearen kontua agertzen zen hain zuzen atzo ETB-ko albistegietan atera zuten pieza batean, ez? Galdetzen zioten kalean jendeari zer nahi zuten sartzarorako. Eta horra agertu zen, bikoteak irautea, lagunak mantentzea, konpainia, zaintzaren kontuare bai, zaindua izatea, etxean aldala, autonomia mantentzea eta dirua. Eta dirua iristea, bizitzak irauten duen bitartean, ez? Eta iraupen horrek ere sortzen ditu, bi ekipo bezala, ez? Zenbat iraungo duen jakiteko beharra dutenak eta zenbat iraungo duen jakitea nahiago ez dutenak. Azaltzen da hori ere eleberrian, ez? Badago bi pertsonaien arteko elkarrezketan. Bata jakin nahi luke, ezin jogona sortzen dionak, noiz bukatuko zaion bizitza. Erabakia proposak hartu alizateko. Zertarako sartu saltza honetan datorren astean hilko banaiz, zertarako aurreztu hil eta gero inork jasoko dituen euro batzuk usteko. Eta besteak ordea, ez jakite horrek itxaropena sortzen dionak, nahiago du aurretik urteak eta urteak dituela pentsatu, denborak ez duela azken hurbilik, edo gutxienez bukaera urrun egongo dela, ez, edo dagoela, bizitzaren azken aldia luze eta zoriontsu izan daitekela, eta orain arte falta izan zaiona lor dezakeela azken aro horretan. Piskatzen zu horretan, Maruja Torresek bere azken liburuan ere, cuanta más gente, esaten, spoiler txiki bat egingo dizuet, usten badigazue, azkeneko atalean izenburua luzatzen du pixka bat. Cuanta más gente se muere, izenburua da, cuanta más gente se muere, más ganas de vivir tengo, eta azkeneko atalean luzatzen du pixka bat. Cuanta más gente se muere, y bien que lo siento, más ganas de vivir tengo, pero no más tiempo. Orduan, zer daukagu horrez, denboraren amaikortasun horrekin bizitzea eta irautearen arteko gauza bat aipatu duzu, azken etxeko protagonistak nigandik ezer gutxi dute. Nik ez duke hola sartu nahi, baina ez naiz nire bizitza kontatzen ari, oain dute gauza bat, nik ez daukadana. Eta da dirua soberan, eta zuk aipatu duzu dirua, eta dirua ez da broma. Egia da ere bai, orain sartzen hasi diren emakume gehienak jubilazio bat dutela, eskasa izango da, baina jubilazio bat dute. Gure aita hiltzan 78 urte zitula, 1979an, 78 urte zituen, eta sekula santan ez nion entzun, ez jubilatu, ez erretiratu, ez ezer. Etzegon jubilaziorik, oain dela, joan dan mendearen erdialdean gertatu zen, oain ez dago jubilaziorik gabeko zarrik apenas, jubilazio nahi eskasak izango dira, baina hori aldaketa nagusia da. Eta emakumeek lan etxetik kanpo lan egiten duten neurrian ere jubilazio hobeak jasoko dituzte, baina diruak noski garrantzia duela. Ana Freixasek garrantzia handia ematen dio diruari bere liburuan, Jo vieja, ez dakit irakurri duzuen. Baina berak azpimarratzen du hori eta gero tokatu zait berarekin egotea leku batean baino gehiagotan.
Eta beti azpimarratzen du diruaren garrantzia. Eta gaina esaten du emakumeak daukagula gaixotasun bat diruarekin. Ez gerala dirua sarduratzen beharraina. Gero hori betetzea ez da inarratxa. Zatik, orain dela gutxi itzaldi bat eman genduen Bilok, Iruñan, eta esan zuten. Bueno, ordaintzeko orduan desan nionik, nola, Ana Freixasek esaten duen, dirua defenditu behar dela, esan nuen, nik Ana Freixasek kobratzen duen gauza bera. Eta gero lauso ziran, esan nion, jolín, Si lo sé, no vengo. jolín, es fácil escribir, pero luego defenderlo ya no es tan fácil. Baina berak garrantzia handia ematen dio, eta dirua garrantzia du, nola ez. Nola ez. Baina bakarka ez bizitzeak, sare bat izateak izugarrizko garrantzia du. Eta nire protagonistak ez dute sarerik, Baina, bueno, Bai, agertzen ez da hori naiz ere, nire zen. bizitza kontatzen ari, naiz beste norbaiten bizitza kontatzen. Bueno, itzuliz pixkat eriotzera, ez? Diruaren aipatzen nuen, baina eriotzaren gertutasuna edo urruntasuna baita ere, ez da asko agertzen eriotzaren ideia eleberria, baina momentu batean Eugeniak bai esaten du, bai, protagonistak aipatzen du, Eugeniak esaten duela alde egin, ez hil. Bai. Eta itzuliko naiz ere Mariu Jatorresen liburura, momentu batean esaten du baita ere bere maletai buruz ari da, ez? Bere, irtera ibilbideari buruz edo. Hay miedo también en este equipaje final, claro que hay miedo. Imaginad que hubiera de verdad más vida al otro lado, acojona, ¿verdad? Bai. Badago eriotzaren inguruko hausnarketa tabu bat izaten da orokorrean. Badirudi gazte demoran gehiago izan beharko lukela, urruntasunagatik, zahartzaroan baina hala da, edo gertutasunak tabua areagotu egiten du kontrara. Izena bera ukatzeraino, oain ez da inor hiltzen, oain jendea juten zaigu, utzi gaitu, hil, inor ez da hiltzen. Itza ukatzeraino. Gazi jata guzti egiten ditu, indala gutxi nire lagun baten ama hilda, eta bialtzen ditu WhatsApp bat esaten ama, juntzaigu, eta esan, jolin. Enion ez ere esan, nahiko lana batzuen amaren eriotzarekin, baina pentsatu, noa juntzaizu, baina hori, Amerikanoi ikasi diegu, beraiek hasi zian, eta bain guztiok atzetik. Bai, eriotza egon hor dago. Niri eriotzak ez di bildurrik ematen, menpekotasunak bai. Horrek bildurra ematen dit. Ez nahi zela agian momentu batian nire buruaz arduratzeko gauza izango, horrek bai ematen didala bildurra. Eriotza, bueno, bakigu, tokatuko zaigula, ez? Eta, bueno, jolin, nik aurten, budaran, beteko ditut, 78, 7 Bai, agar, eta honorrez da liatzen adin hortara, Zerbait egin dugu, bidean. Orain, falta zaiguna, da, ze pasatzen dugu bizitzaren zati handi bat, bizitzaren lehenengo 20 urtei bueltak ematen, lehen esan dut. Nera aitak hau, nera makura, nera eskolan hau, nera jaun hartzen, benga eta eltzeari bueltak ematen. Eta azken urtetarako, ez daukagu inongo planik, ez bada iraun, garrantzirik ez bolute bezala. Baina zientziak oparitu dizkigu hemen gaudenoi, 20 urteko bizitza luzeagoa. Zerbait egin beharko dugu, irautetik aparte eta deskansatetik aparte. Hori da beste kontu bat ere bizitzako bide horretan zehar aldakorra dena, ez? Eta lehen espazioari buruz egin duzu, eta mapari buruz, eta esploratu gabeko lurraldei buruz, baina denborak ere jokatzen du hor paper bat, edo bada aldakorra den
elementu bat, ez? Eta, bueno, Eleberrira itzultzeagatik txanodunari buruz aipatzen da momentu batean. Emakumeak lasaitasuna adierazten du. Gustuko duena egiteko denbora guztia duenaren modura. Eta kontrara, zelateriari buruz kasu honetan, Osabari iruditzen zaio beti bezala, ilobak, Eleberrian agertzen den gazte bakarrenetakoak, presa duela, beti bezala. Ez duela, oraindik denbora oparitzen ikasi, gazteen ajeak. Haurtzaroan moteldoa denbora, ez iruditzen zaigu egunak ez direla inoiz pasatzen, astea ez dela inoiz bukatuko, dena aspergarria da, dena luze, gaztaroan juten da pixka bat azkartzen, eta helduarora iristen gera, eta ez dago denborarik ezertarako, dena presaka, dena korrika. Zartzaroan, nola dijoa demoraren malgutasunaren asuntoa? Esaten dute oso harin dijoala, eta baina esaten dute ere bai bizitza laburra dela, eta jolin laburra. Gauza asko iteko denbora ematen du, baldinetan ere adinera heltzen zera. Hor, misterioa da, ez dakigula noiz bukatuko den kontua. Baina Rita Levi Montalcini zan, emakume bat, 102 urtekin edo hil zan Nobel saria, italiana bat, Rita Levi Montalcini. Eta 100 urte bete zitunean, beak esaten zuen, elkarrizketetan esaten zuen, ez dakit zenbat baino bitartean, nik gauza asko egin nahi ditut. Eta nik uste sekretua hori dela. Berak esaten du, Rita Levi Montalcinik, liburu bat dauka horren inguruan, Unas en la manga deitzen da. Eta Elas en la manga da burmuina. Eta berak esaten du, adinarekin neuronak gutxi galdu iten ditugula. Eta sekretua dela, neuronen arteko loturak ugaltzea. Eta ordezkatzen dela neuronen galera. Berak betezun hori 100 urte zituen arte. Badira, nun baitetzun deskansatu nahi, ez dakit. Rosa Regasek liburu batean esaten du, liburu bat duela izena La hora de la verdad, Zartzaroari buruz. Eta momentu batean esaten du, ya descansaré cuando me muera. Bauri. Bueno, bukatzen jungo gera pixkanaka, ez dakit beste galderaren bat daukazuen, inork, bai. Bueno, nik azkenengoa ja. A ber, beste, esan dozu, punto positiboez, lotxa galtzia, baina bebai inguruan nik entzuten dutena da, pixkat perezia. Ez? Zaharra pereza, ez dakizela, perezia, bueno, bai. Zahartzaruan asko, eske horrek perezia motozta, ez? Edo, zuk esan dozu, apunta un makrame itxera. Bai. Igual, sensazio hori egoten dela, ez? Bai, baina niri norbait ezitzea tokatu zeidanean, bi esperientzia ditut horren inguruan, personalak esan nahi dut, beti esan dut, gogorik gabe ere gauza asko egin ditezkela. Eta bildurrakin ere gauza asko egin ditezkela. Honea jutia edo uraitea, horrek bildurra ematen dit. Bildurra ez da nahiko arrazoi zerbait ez egiteko. Egin diteke primeran bildurrakin. Neri hori kosta intzait ikastea. Kosta zait ere ikastea lehen esan dezun zerbait denbora oparitzen. Hori kosta zait asko. Konstiente naiz, kaso batzutan, adibidez, amarekin, eta badia 20 urte hiltzala, ordurako konstientean itzan. Esaten nuen, amari, denbora oparitu behar diot. Denbora. Berarekin egon, eta semeak esaten egon, amonarekin gaur, eta esaten berdintzait, apetizitzen dizun edo ez dizun apetizitzen. Gustatzen zaizun edo zaizun gustatzen, berdintzait. Gauzak egin ditezke. Bildurrakin gauza asko egin diteke. Neri hori ere kosta zait ikastea, baina ikasia daukat. Bueno, isteko pixka bat,
helburua zen baita ere literaturan eta narratiban irudikapen hauek nola jaso diren aztertzea, ez? Eta zuk esan duzu baita ere, hasieran fikzioa izan daitekela Zartzaroa aztertzeko modu bat, eta eleberriaren aipu batzuen bitartez, egin dugu pixka bat irudi, hor agertzen diren irudi batzuen errepaso moduko bat, ez? Eleberri honetan emakume zartze agian ezain normalak agertzen dira, esan duzu Hiru Mariaken zahar normalagoak genitula, zergatik panpos izan zen agian garaiko literaturarako emakumeen irudi berri baten proposamena edo. Zer esango zenuke, nola ikusten duzu gaur egungo euskal literaturan, euskal narratiban nola jasotzen den zahardadearen edo emakume zaharren irudikapena? Ez dago gauza asko, gertatzen da gurea tamainan behintzat literatur txikia dela. Eta adibidez, zuk gazteleraz edo frantsesez edo irakurtzen badezu, esan dezakezu. Bitu, bolara honetan bakarrik irakurriko dut novela historikoa. Edo bolara honetan eleberri romantikoak. Euskeraz hori ez da posible, zatik, nagian urte osoan eleberri historiko bat ez dago. Iruditzen zait, oraindikan, gizarteari gertatzen zaiola gure literaturari. Oraindikan, Uxue Alberdi, aulki jokoa du liburu bat, badira urte batzuk, zaharrak islatzen ditula. Eta ibilizan bolara batean, elkarrizketak egiten euskal idazleen elkarterako. Eta nik Hiru Mariak argitaratu berrian ukan, beraz, urte mordo bat. Eta berak izango ditu, ni baino 30 urte gutxiago. Eta esan zian, jolin, zure irakurrita, nire zaharrak irutzen zaizkit zarkituak, asko zen modernoa da, eta esan, ze ustezu, egin dutela nik urte hauetan, zerbait ikasiko nun. Baina Zartzaroa, gaina nola guk, hor beste saltza batean sartzen geran, baina nola kontatu diguten, etxean guk agintzen degula matriarkatua eta bar, eta horrek izugarrizko kaltea egin digun. Horraz, basa, Jesus, Amurizaren basa eleberrian ere hori ikusten da badaude adibide batzuk. Baina gehiago etorriko dira. Oso ondo. Bueno, esan duzu baita erezuk, momentu batean lehen zar eta errebelde eta lotxagabe eta ausart dela oso kombinazio interesgarria, eta gaur ikusi dugunaren arabera nik uste bat gatozela gehienak. Orduan eskerrik asko gaurkoagatik, Arantxa, plazerra izan da ia esan, eta espero dezagun zu bezalako zar errebelde, lotxagabe, ausart eta horrelako gehiago entzuten segitzeko aukera izan dezagula hemendik aurrera ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko.